Gelen menu orokorrean ere aukera batzuk ditugu, ikusiko ditugu. Gela guztiak ikusteko, sakatuko dugu 3 marretan eta ikasgelak aukeratu. Hemen agertuko dira ditugun gela guztiak. Eta 3 puntuetan sakatuz, 3 puntu horietan agertzen da menu bat. Lehenengoa da eraman. Eraman bakarrik da hemen agertzen den ordena aldatzeko. Jartzen badugu ondoren edo jartzen badugu hasierara eraman, hasierara joango da eta aldatzen da ordena. Bigarrena, editatu, gela bakoitzaren menua edo ezaugarriak agertzen dira eta hortik berriro aldatu alditugu edo zer gehitu. 3. aurkituko dugu kopiatu. Gela horren kopia bat egingo da, AAA ikasgaiaren kopia, eta beste gela bat sortuko da izen horrekin, A-aren kopiarekin. Luzatzen da pizka bat, baina azkenean, hor agertu da ja, AAA ikasgaiaren kopia. Urrengoa da artxibatu. Artxibatu normalean egingo dugu kurso amaieran. Amaitzen dugunean gela horrekin, zer ja egiten ez badugu, artxibatuko dugu. Artxiboan gordetzea ez du esan nahi ezabatu dela. Hemendik desagertu egin da, baina joaten bagara 3 marretako menura, eta hemen artxibatutako ikasgelak sakatzen badugu, hor agertu dira artxibaturik ditugunak. Eta berriro sakatzen badugu 3 puntuetan, leheneratu ahal dugu edo ezabatu betirako. Orduan, leheneratu egiten badugu, berriro aurkituko dugu gela hori ikasgalen artean. 3 puntuetako menua erabiliz ere, ezarpenak kudeatu ahal ditugu. Hemen daukagu gure profila eta jakinarazpenak. Helbide elektronikoa, hemen gauza batzuk aldatu ahal ditugu, baina normalean utziko dugu dana dagoen moduan. Jaso posta elektroniko bidezko jakinarazpenak, mailean jasotzeko, iruzkin bat dagoenean edo jakinarazpen bat dagoenean, eta hemen kudeatzen dugu pizka bat, gauza batzuk. Baina normalean horrela etxuko ditugu beti. Eta ikasgelako jakinarazpenak zein geletatik jaso nahi ditugu. Baditugu 3 gelak eta jaso nahi ez badugu gela bateko jakinarazpenak desgaituko dugu hemen. Azkenengo aukera egutegira joatea da, eta hemen noski zabalduko zaigu gela horren egutegia. Hemen kudeatu ditugu dauden lanak eta bar.